Euskal Telebistako ikusentzuleok, domeka goiz honetan ere, Zeanuriko Andra Maria parrokian aurkitzen gaituzue. Jaso egizue bertotik gure agurrik beroena. Egunokaz Zeanuritik egin izan dugun osteratxoan, herri honen erlijio sustrai sakona eta sendoa izan dela urteetan zehar konturatu gara. Honen adierazle, auzoetan dituan ermita ugariak eta abade eta erlijiosa asko izan dituan herria izatea dugu. Euren artetik hiru aitatuko dugu. Bata, Gabirel Manterola, abadea eta idazle fina eta oparoa. Bestea, Maximo Gizasola abade misiolaria. Beste zazpi abaderekin batera, Los Riosera joan zan lehenengo zortzikotea osatzen ebenetarikoa. Eta hirugarren, Basilio Pujana, zeanistar ezaguna, bertsolaria, euskalzale sutsua, herri hau asko maite izan eban gizona. Ermitetan barriz, ausorik auso ipinaburura igongo dugu. Hemen, baselizatxo bi aurkituko dugu. Bata, Muniketa deritzon tokian, Agate deunari eskenitakoa. Eta bestea Santiagorena. Azken hau, 15. gizaldian parrokia izan zen. Hemengoak dira Bizkaiko lehenengo bateo agiriak, 1502. Urtekoak. Uriben, Urkisteko Mikel Deunaren ermitea daukagu. Aurreko ateburuan dinoanez, 1895. Urtean berreraikitako. Aurrera jarraituz, Undurragarantza bagoaz, Undurraga goikoan, San Pedroren baselizagaz aurkituko gara. Egoera honean eta toki dotorean dago ermita hau. Bestalde, Altzustan, paraje ederrean, Mikel Deunaren baseliza daukagu, Ilauriko tontortxoan. Ondo zainduta dago ermita hau, eta San Miguel jaiak haundikiro ospatzen da bezbertan. Altzustan, Santa Lucia ermitea ere aurkitzen da. Herrigunean, errepidearen ertzertzean, San Isidroren baseliza 20. Gizaldikoa daukagu. Baina hurbildu gaitezan Andra Mari parrokiarantza. Herriaren ganekaldean dago, eta bertara helduaz batera, 18. Mendekoa dan Piedadeko Amaren umiladeroagaz aurrez aurre egiten dugu. Umiladero honen aterpean, antzinako arbide edo kaltzada baten aztarnak ikus daikeguz. Andra Mariaren parrokiara aurreratu ezkero, eraikin eder baten aurrean izango gara. Iturriza historiagileak dinoanez, 10. Gizaldikoa da, baina 16. berreraikia izan zen. Inguruko eleizarik haundienetarikoa da. Baina sartu gaitezan barrura. Gure begien aurrean doguna ikusgarria da. Eleiza zabala, handia, dotorea. Presbiteriora heldu orduko, 4 erretaula ikaus daikeguz. Bata, Arimena deritzona, barroko tankerakoa. Erretaula honetan, margoiala benetan dotorea. Bertan agertzen dan San Pedroren irudia, 16. Gizaldikoa da. Undurragako ermitatik eleiza honetara ekarritakoa.
Beste aldean, Errosarioko amarena dago. Barrokoa, bertako Ama Birjinaren irudia, 18. gizaldikoa da. Aurrerago, Andra Maria Sortzez Garbiaren erretaula. Hau be, barroko erakoa da, eta erdi-erdian dagoan Andra Mariaren irudi ederra, erretaularen sasoi berekoa, 18. gizaldikoa. Honen eskumatara, Jesus gurutzeratuarena. Erretala hau eta gurutzeratuaren irudia, 18. gizaldikoak dira. Irudia ikusgarria da, eta bere arpegian nabaritzen dan lasaitasuna oso berezia. Presbiterioan, erretaula nagusia dugu ikusgai, ederra benetan. Erretaula honetan, Andra Mariaren bizitzako unerik garrantzitsuenak agertzen dira, Joakin eta Anaren alkartzetik hasi, eta Jesus gurutzeratua izan zan artekoak. Baina erretaula honen mamia erdiko hiru irudietan dago. Aingeruaren iragarpena, Andra Maria umearekin erdi-erdian, eta zeruratua izan zanekoa goian. Margoia leder eta irudi guztionen alboetan, apostoluak, birjinak, Evangelieren margo eta irudi ugari agertzen dira. Batzuk ez ezagunak izan arren, benetan ederrak dira. Pateo Pontea eta koruko organoa, biak aitagarriak. Eta goia zan meza santua ospatzera. Gaurkoan, parrokiako korua izango da, Maritere Amorrortuk zuzenduta, Kristau herriaren laguntzaile liturgia kantuetan. Organoan Karmelean Goitia, eta batzarburua Josemari Kortazar parrokia honetako arduraduna. Senideo, abendu aldia itxaropen aldia dugu. Baina itxaroten egoteak ez dau esangura eskuak batuta ezer egin barik egotea. Domeka honetako jangoikoaren berbeak jaunari bidea prestatzera dei egiten deusku. Meza santu honetan, geure buruei itaun nau egingo deutzegu. Zer egin behar dut jaunari bidea erresteko? Zer egin behar dut jauna nire bizitzan eta gure gizartean benetan sartu daiten? Ezaugarri moduan zehazka bat jarri genduan lehengo domekan. Gaur be, ezaugarriren batez, gure gana datorren umeari gure ondo etorria emon gura deutzagula adierazoko dugu. Zutunduta emon deiogun hasierea Eukaristia oneri abestuz.